ikerketa asko eta hausnarketa asko india, eskolatik etxereko ariketak ekartzen dituen gai horren inguruan, beraz ez naiz horre sakonduko, baina bai adi bat jarriko etela, ezta. Amesten duten eskola hortan aurreak topauko balitu, berai irrikatzen, pasaginatzen dizkion gai, materi eta proiektuak, ba ez dudatzen, eskola bukau orduko, etxera etortzen dienean, etorko liaketenean, desiatzen egongo ziala. Ba, gehiago ikasten jartzeko, informazio gehiago bilatzeko, experimentatzeko, praktikatzeko, sakontzeko. Guk esfortzurik egin beharrik izan gabe, eta beraientzako ere, gauzak errexo edo fluitu hau izango zena. Goazen ikustea ze gomendio, puntu, eduki ditzazkegun gurasook ere presente, olako egoera baten aurkitzen gehanean, ezta? Eta lehenengo gauza esango nuke, goazen egoera hori tentsiokoa edo estresantea aurkezten bali bada, arnaz hartzea lehenengo. Bat, importantea, arnasa, ze askotan astu iten geha, eta batzutan da momentuan arnasa hartzea, inkluso, egoera zaila donean, edo inkluso erretiratzea arnasa hartzeko, baina honekin ez hastea. Eta bigarren puntu bat, esango nuke, zeinena da arazoa? Zeinenak dira etxeko ariketa horiek? Ze, egia esan behar baizuet, nahi txirriatzeit guraso batzu entzuten dietenean. Ai, eske, etxeko ariketa asko dauzkau gaur arratsaldean eiteko, edo astebukaratan, eske azterketatan gaude, eta pluralean hitz egiten, bai? Zeinenak dira azterketak, zeinenak dira ariketak, ze hor nahasten gehanean geure arazo egiten dugu, eta pentsatzen dugu gure bete beharra edo gure eginkizuna dela baita ere, gure semelabak ariketak egitea eta gaina ondo eramatea ariketa horiek, ezta? Ze bidelagun izan nahi baldin badeu, ez gea bidelagun edo akompainante honak izango, nik arazo bat sortzen badet eta nire arazoa dala pentsatzen baldin badet hau. Hori gure semelabena da, eta nahi badeu, apoiau edo lagundu dezakegu eta asko egin dezakegu horren arrean, baina desberdintzen zeinena dan kontu hau. Bai izango nuke gure seme-alabetaz eta beraien ikasketa prozesuaz ere interesatzea nahi baldin badet, batzutan interesatzeak orduan hasten gela galderak egiten, ezta? Eta kontua da galdera hauetan, galdera hausnartu dezakegula, galdera genuinoak dira, hau da, interes hori agertu nahi jotelako nire semela bai, edo galdera hauek kontroletik dijoaz. Hau da, polizia edo rastreadore lanak egiten nahi naiz. Biharko zer dakazu, eta ekarri aldezu liburua, eta noiz dakazu azterketa, eta hau inaldezu, eta hau ez da... Ze interes hori, esango nuke, ez dala gure seme-alaben bere bizitza edo ikasketa prozesurako interes genuinoa, baizik kontrol interes bat izango litzakela, ezta? Beraz, hau ere, iruditzen zait interesantea dela, hausnartzea, eta ikustea nundik hain naiz galdetzen, eta interesatzea gure seme-alaben eskola prozesua zaratago ere bilatzeko beste egoteko modu bat, eta ez bakarrikan dena eskola edo ariketen inguruan giratzeko, ezta? Bestetikan esango nuke, importante izan ditukela, baita ere gure leno landu dituen gainen inguruan, nola eman hasi dizio gedan, aurrai ere ematen espazio bat, berak ere antolatzeko, berak ere bere espazio eukitzeko, erabakitzeko, nola egin nahi ditun, noiz egin nahi ditun, bere antolaketa eta bere erabakiak ere hartzeko, eta leheno jarri duen bezala, beste puntua izango zen, eta horietan ere ondorioak ere, edo berak erabakitzen ditun, hartzen ditun erabaki horien eragina edo inpaktua ere bizitzen edo kontsekuentzi horiek ere esperientzi bezala permititzen, bizitu ditzala. Eta hortik ere lagundu izaiok egulako, ezta? Hau da, lino zen den bezala, behar bada, pentsatzen zendun, gauean, hartzaldean lagunekin onda, denbora izango zendula, eta kontura gabe, gabeko behatzik dira, eta oina aurkitzen zea, agobiauta, ze bihar ariketa hau dauzkatzu, edo azterketa daukazu, eta hoin zein nahi dezu. Ze hemen, inkluso, mugak jartzea, beste puntu bat izan daiteke, gomendioetan. Mugak jartzea nondik?
ostras, ahi baldin bazait, nahi momentu hortan agobiauta laguntza eskatzen, eta nik berak pentsatzen bagu, nik aurre solbitu behar diotela, igual ez da nire momentua, edo ni ez nao disponibilidadeakin, edo gogoakin, edo nire estado animikoakin hortarako, eta beraz, nahi dagokit baita ere momentu hortan muga jartzea ez baldin manao disponible egoera hortan, bale? Orduan, muga jartzea ere, Maite, ikuste dizut, oso agobiauta zaudela, zuretzako importantea dela, bihar tratu txarra behar bada ez pasatzea irakasleen aurrean, eta hau, eitea gustatuko litzaizuke, bale, gustatzen zait, zuk ere arratzaldean, disfruteako, eta lagunekin ere denbora hartu izana, eta liberian oain, egoera hortan aurkitzen zea. Bueno, ni momentu hontan agobiautan baita ere, edo deskantsoa egin nahi dut, edo lotara juteko iteko dauzkaten gauzak ere egiten ju nahi dut, eta beraz, oain ez nao prest, ontarako zeirutzen, beste aukeraik topatzen maizu, edo ikusten maizu, beste aita hor da hon, edo zen modutara egin dezakezun, edo bestela bihar ere nola egin dizeiokuzun honi aurre, eta horiek ere jun gaitezke trebatzen, ze ez da upeai ere salbau berdi joula egoera guzti horietatik. Eta gero, bukatzeko, esango nuke, bere ezaugarri edo bere balorazio hortan ere balorau dezakegula ez bakarrikan prozesua bukaerako emaitza, ez lorpena, ez notak, ez bukaeran esango genuken jokaera hori, baizikan bere prozesuko eta bere ezaugarri horiek ere baloratzea.